Reala lanera itzuli da gaurkoan, eta larunbateko Futbol Club Barcelonaren aurkako partida prestatzen hasi da. Lan saioa, bizatitan banatu da. Lehen bizi, taldea zeta bost zelaian aritu da, eta ondoren jokalariak instalakuntzen barnean aritu dira, bai zona kirolanitzean, bai gimnasioan. Atezainak, Jose Luis Orbegozo zelaian egin dute lan. Jonan Sotegi eta Inau Zubikarai ez dira taldekideekin egon gainkargen gatik. Fili Montanierren taldea, bihar itzuliko da lanera, amaiketan, anoetan, ateak itxita. Ostegunean lan saioa amabitan izango da irekita Zubietan, eta ostiralean berriro Zubietan, lautan egingo dute lan, ateak itxita.